hemen Arenas Getxok irabaziriko kopako finalaren sortzean Borussia Mönchengladbachen aurka ere jokatuko du, ondoren Numantzia, West Ham eta Racing izango dira historikoa. Jokalari gainean zituela, ezin arriskurik egin, adi, Aritza Durisek baloia irabazitzen inguruetara iritsi da, baloi luzea, Gaizka Larrazabalen korrikaldirako, Gaizka Larrazabalek baloia bereganatuko du, Inigo Kordoba errematerako eskaintzen zaio, baita Aritza Duriz ere, Aritza Durizen errematea, lastima, eta balio gabetutako gola dugu. Bueno, jokaldi ikusi dugu, Iker Muniain, jokoa zabaldu. Kordobak berriro ere Muniainentzat, lastima, eta hortxe errematea, Gaizka Larrazabalek. Iker Muniain eta berriro ere Egal jokalariaren erdirak eta Gaizka Larrazabalek kontrola ezin hobeto gauzatu, erdirak eta edo jaurtik eta ez da horren ona izan, bien bitartean Unai Lopezek. Arenas jokatzen, esango duke hause dela Arenasek izan duen baloia betza, eta nolako gola! Nolako gola, Arenas! Esango duke hause dela Arenasek izan duen baloia betza, eta nolako gola! Nolako gola Arenasek sartu duena? Aurrera egiteko espazioarekin, burua altxatu. Ea zer egingo duen, jaurtikera egin dezake, lastima, eta gola! Eta gola! Arenasentzako izango da, Leonarrek jaurtiketa gauzatu dezake, kanpora! Nolako uke... Eta orain erdirak eta Inigo Kordobak nolako errematea egin duena. Erremate hori bilatzen, errematea gauzatu du, eta kanpora! Igo Vicenterekin jokatu, baloia jeitsi, erdirak eta oso ona da, eta Raúl Garziaren erremate hori. Taldea, hause, Bundesligara, Alemaniako ligara, adi, bien bitartean, Raúl Garziak baloia berreskuratu baitu, eta gola! Gola! Gol! Raúl Garziak. Bundesligara, Alemaniako ligara, adi, bien bitartean, Raúl Garziak baloia berreskuratu baitu, eta gola! Gol! Bat eta bikoa, Raúl García! Eta iaskoan ere erakutsi zuen, lehenik eta behin Gaizka Garitalno berarekin. Eta ondoren bien bitartean, Hortxe Williams, eta gola! Gol! Eta ondoren bien bitartean, Hortxe Williams, eta gola! Gol! Iñaki Williams! Lortu duena, Ibai Gomezek bien bitartean ezia gainditu, baina ezin izan du Fiden estrategia saiatuko dute. Nolako gola Ibai Gomezena! Nolako gola! Angeluan bertan jarri du gola! Baloia jokoan jarriko du, erdirak eta ez da txarra, errematea kanpora! Berriro ere, nik esango duke Peru goinetara iritsi da, Ibai Gomezek ere erdirak eta gauza dezaken. Esan du Sanzetentzat baloia utzi, Sanzetek atzean utzi bere markatzailea atzera, eta Inigo Vicenteren gola. Bat eta bostekoa, gol! Baloia utzi, Sanzetek atzean utzi bere markatzailea atzera, eta Inigo Vicenteren gola. Bat eta bostekoa, gol! Inigo! Itxi da, hortxe ikusten dugu beste aukera bat izan dezake Vicente berak, baloia utzi Iñaki Williams entzat eta gola! Nolako errematea, Hortxe ikusten dugu beste aukera bat izan dezake Vicente berak, baloia utzi Iñaki Williams entzat eta gola! Nolako errematea, nolako odolotza! Iñaki Williams baloi oso loratu iritsi zain Iñaki Williamsek. Raúl García karia inguruan, kanpora! Nolako jaurtiketa, intentzio guztiarekin,